erreka zen aberaztasun iturri bat du, baita. Bertatik atarazu izan, areia, etxeak egiteko, bertako ura erabiltzen zen, ureztatzeko zaratzak, errekia garrantzitsua zen. Jeistia samurra zen, biagarra eguelako, eta gaur egun errekara jeistia da drama bat. Zertanak pareta vertikala dira, 4 metro, 5 metro, orduan bizigara errekari bizkarra emun da. Eta bizkarra emundotza hainbat hamarkadatan eta gainera inogu tapatu. Tapatu dugu erreka eta tapatu dugu ekosistema batzuk. Bertan bizitza bat dau. Eta orduan hori dana galdu inogu. Orduan, hausnarketarako irtera bat izango da, ikusteko zer galtzen gabitzen, eta etorkizunean ia berriro biztaratzen ditugun erreka horrek. Azken finean, milioika urte egon dira biztan, eta tapatuta doiaz 50 urte. Ikusten uztene orduan hasten bainaiz izkutukoa nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikustene. Uste dut, egongo dela belaunaldiren bat, eta baten batzuk berriro erreka horrik biztan ikusiko doi. Hainbat herritan errekak lurperatu indizian, eta gaur egun tendentzia da errekak berriro ateratzea. Adibide gertuko nahi igual Antzula daku. Antzulan be, plazatik errekia oian tapatu inzan, eta duela 2 legealdi berriro biztaraketako saio bat izan eta tramo bat biztaratuta dago bentzen. Horrek emutu dutza, beste bizitasun bat herrixari. Maite ditut maite Errekaren gainean injogu, fabrikak, etxiak, lorategiak, karreterak, hori dana egun batetik bestera ezin jakendu. Baina, bueno, bilaldo honetan ikusiko dugu nola dagoen ina hori eta zer gabitzen galtzen. Orduan, aztertuko dugu Arranoaitz erreka, Bilbao erreka, Olaran erreka. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uztene orduan hasten bainaiz izkutukoa nire baitan bizten diren bazter miresgarriak ikustene.